Eta faktorian gaur gonbidatu Xue Barkos Geroa Bairen senataria. Barkos Andrea, egunon, ongi etorri. Egunon, eskerrik asko. Giro politiko nahasia bizi dugu azkenotan, besteak beste ustelkeria susmoek markatuta, eta horri azken egunotan gehitu zaio politikagintzako goi kargudunek egindako sexu jazarpen kasuena. Salatu diren azken kasuak, Paco Salazar, Sánchezen oso gertuko buruzagiari loturikoak, edota Lugoko Diputazio Presidente Sozialistarenak. Iruditzen zaizu, PSOE eta Espainiako gobernua egoki ari direla kasu hauen aurrean erantzuten? Ez da pensatu ere. Ez, azkenian kasu hauetan erantzuna azkarra ez bada, ez da erantzun ona, ez da erantzun okerra da erabat gainera. Eta lehen esaten zenun giro politiko nahasia, naskagarria esango nuke momentu honetan. Estatu mailan ez bakarrik, baina estatu mailan bereziki atzerrira begira edo egoera orokorrari begira ere ez da momentu aproposena politikagintza aldarrikatzeko, naiz eta demokrazia sustatzeko hain beharrezkoa den demokrazia. Iruditzen zaizu kasu hauetan egon daitekela eta badagoela buruzagi politikoen partetik, baita emakumezko buruzagi batzuren partetik ere alderdiari kalte egin diezaiokelakoan jazarpenaren biktimak isilarazteko edo alboratzeko jarrera bat? Ez naiz ausartzen alakorik esaten, baino berriro diot, erantzuna ez da azkarra izan. Eta antza du, estaltzen saiatu direla, ezakit nork, baino erantzunkizun politikoak ere eskatu behar dira kasu hauetan. Eta ikusten duzu, erabilpen politikorako arriskurik, batez ere eskuinaren partetik? Nola ez, naiz eta kasuak diren Espainiako bipartidismoaren bi ale horietan kasuak dira eta historikoki alderdi popularraren inguruan kasuak izan dira. Esango nuke ez dela alderdi bat libre denik edozein alako erasoen edo alako kasuetan libre denik ez. Baino hor beharrezkoa dena da gizarteari argi eta garbi esatea erantzuna azkarra izan dela eta erabatekoa gainera. Datorren astean, Senatuko ikerketa batzordean, zuk parte hartzen duzun batzorde horretan, Santos Tardanek egingo du agerraldia. Bai, nik ez dut barkatu jazu, ni ez naiz bozeramaile, batzorde horretan nire taldeko senatari, Ibizako senataria da bozeramaile, ni Nafarroako gobernuko ordezkariak izan direnean, bertan egon naiz, parte hartzen, hori da, baino printzipioz, hori da, bai, baino ez naiz, kasu horretan edo batzorde horretan bozeramaile beste ikerketa, beste bi ikerketa batzordetan bai. Eske momentu honetan senatuan ez dakit baino 4 edo 5 ikerketa batzordeak dauzkagu. Nola nahi ere, Santos Tardanen agerraldi horretatik, espetxetik atera ondoren lehenengo agerraldia izango da, zer espero duzu? Ez gauza hondirik, azkenian alderdi popularraren interesez eraman dute bertara. Kontutan izan, momentu honetan, Extremaduran dela, hauteskundeetako kanpaina, eta senatuan argi eta garbi daukagu, oposizioak bintzat, edo ez, oposizioak ez, senatuko, oposizioko taldeok argi eta garbi daukagu giro horretan, edo momentu horretan, edo kontekstu, testu inguru horretan deitu dutela zer dan, beste baten agertu zen, eta kasu hartan, edo momentu hartan etzun erantzun nahi izan, eta momentu honetan argi eta garbi gauza bera gertatuko da. Berak jarraitzen du, Zardanek jarraitzen du esaten errugabea dela. Ukoren txostenetan, ordea, zantzu argixa marrak soma daitezke, Abalosekin eta Garziarekin ustez osatzen zuen talde horren inguruaz. Txosten hori ikusita, zuk Zardanek izan duen paperaren inguruan ze ondorio atera duzu? Nik uste ez bakarrik txosten hura ikusita, baizik eta gero eta argiago geratzen den enpresa trama zakar horretan edo horren ondorioz, edo horrek marrazten du azkenian ustelkeri kasu sakon baten aurrean gaudela, ez? Zein beraien erantzunkizuna, azkenian epaiek esango dute, baina momentu honetan ikerketek marrazten dutena, nik uste erru
marrazki batela, errudun marrazki batela. Zerdani, Serbi Navarren Antxon Alonsoren bazkide izatea leporatzen diote, eta Serbi Navarrek akzionarekin batera kontratu publikoa lortzeko bideak irekitzea, ez da? Eta txosten hortan baita ere aipatzen da, Antxon Alonsorekin zerorrek ere, lehendakari zinenean izan zenuela hartu emanik. Ezer susmagarririk atzeman zenuen horretan? Ez da pentsatu ere, kasu hartan, edo momentu hartan, proiektu baten inguruan zeukaten, edo proiektuaren inguruan ziren, edo zen Antxon Alonso representantea, eta horren inguruan izan zen harreman profesionala, noski. Ez bakarrik hori, baizik eta proiektura mina mugaren inguruan, jende asko mugitzen zen, jende asko zen, eta oso proiektu garrantzitsua zen. Lehenagoko legealdian, hau da Jolanda Barzinaren legealdian hasitako proiektua, eta gure kasuan, alegazio mordo bat egin genituen, eta zentzu horretan suposatzen dut, haien interesetan ez geundela oso ongi, kakotxartean lanean, gure gobernuan. Horregatik gerturatu zen, jarrera hori aldatzeko eskatuz? Ez, inoiz, ez da pentsatu ere etzen alakorik eskatu, inoiz. Gure kasuan, alegazio prozeso bat hasi ginen geoalkaliren inguruan, minamugaren inguruan, eta alegazio prozesu sakona, bai publikoki eta baita gure gobernuaren gure gobernuaren esku ere, alegazio sakonak zen azkenian Nafarroako gobernuak eta Aragoieko gobernuak garai hartan, gu iritsi baino lehen ministerioari eman zioten almena gauzak bideratzeko, eta ura aurkiteko nuenean pentsatu genuen, hobezela alegazio sakonak egitea proiektuari. UPNek eskatuta senatuko ikerketa batzordean ere, espero da deituko zaituztela, zu deklaratzera. UPNek eskatu zuen, PPek babestu zuen hori, gudakigula ez dago datarik jarrita. Ez momentuz ez. Ez dago. Agerraldi horrek zerbaiterako balioko duela iruditzen zaizu? Ez dakit, baina azkenian nire gobernuaren izena argi eta garbi halako kasuetatik ateratzeko edo ez dakit harremanak estutu edo marraztu edo azpimarratu nahi dutenen argudioei erantzuteko ez bakarrik senatuan, baizik eta Nafarroako parlamentuan ere, hor ere deitutanago. Oso argi daukagu, trama hori Nafarroan hasi zen garai hartan, egia da. Eta horrela, aztertzen du ukoren txostena edo ukoren ikerketak, baino ez daukat ez ikusirik gure gobernuarekin, 2015 eta 2019 bitarteko gobernuarekin, eta horrela azpimarratu du bai Nafarroako antikorrupzio bulegoak, horrela azpimarratu du orain arte egindako ikerketak bai Kontuz Ganberan, eta esan nahi dut ez dauka zer ikusirik naiz eta momentu hartan hasi zen trama hori. Nafarroan bertan, gobernuaren bueltan kezka somatu dugu azken asteotan belateko tunelen gain kostua dela, eta Serbi Navar eta akzionak ide ziren uteari esletu zizkioten lanak, gero jada Serbi Navar kanpoan dago, eta kontu hartzailearen txostenak argi utzi du 8 milioi euro terdiko gain kostu horretatik 6 milioi euro behar bezala justifikatu gabe daudela. Maria Txibiteren gandik alderdiok jaso dituztuena azalpenekin konforme zaudete? Orain artekoak bai, naiz eta, aztertu behar dugu finago, azkenian interventoreak edo kontu hartzaile orokorrak esandakoa, ez? Nik uste oso txosten sakonaren aurrean gaudela, esango dut baita ere, zorionez Nafarroako kontrol publikoek eta gobernuaren kontrol publikoek fin aritu direla, eta zentzu horretan enpresak eskatutako edo planteatutako gain kostu hori ez daukala. Bere 8%, edo eskatutakoaren 80%, baina 8% orokorrean ez daukala zertan momentu honetan izaterik. Beraz, zentzu horretan lasai eta pozik
pozik, baina nola ez, estartu beharko dugu, lasaitasun osoz, kasu honetan interventoreak esandakoa. Honek, pasaden astean, Nafarroako zubi foral luze horren erdian sortu du kezka gobernukideen artean, urgentziazko bilerak egintzen dituzten pasaden astean, zeuere horietan izan zinen, uneren batean egonda gobernua arriskuan? Gure aldetik ez. Naiz eta, tinkotasun osoz eskatu ditugu azalpenak. Nola ez? Horrela izan behar du gainera, hori da gure konpromesua gizartearekin, lehenengo momentuan bai presidenteak eta bai beste kide batzuk planteatutako aukerak txosten horri erantzuna emateko guretzat, gero abairentzat, etzen aski. Eta horrela azaldu gendun, esan bezala, bai, premiazko bilera baten, eta tinkotasun osoz, tentsioa izan zen momentu hortan, bai, baina hori normala da. Zentzu horretan ikuste azkenian guk eskatutakoa, azaldu da, eta orain, saiatu beharko gara, gauzak bideratzen, eta gehien bat, lasaitasuna eta argia eramaten proiektu Belateko tunelaren obraren inguruan den lanentzatzen. Oso lan publiko garrantzitsuak dira Nafarroarentzat, segurtasun inguruan ari gara, eta hori beti da garrantzitsua, eta momentu honetan diren itzalak argitu behar dira. Edo despejatu behar dira. Hor, zeneukaten kezka nagusietako bat, edo ezinego nagusietako bat zen, udan Oskar Txibete sailburuak azalpenak eman zituenean, esan zuela gainkostu hori zela, kanpotik gobernuek, bai Nafarroako gobernuek, eta gobernu ordezkaritzak egindako eskariengatik, ezta? Eta gerora, kontu hartzailearen txostenak argi utzi du, enpresen euren hobeagatik egindako gainkostu bat izan dela, ezta? Orduan, kasu hontan, Txibite kargu gabetu du Pedro Andrés López Bera, herri lan publikotako zuzendaria, hori eginda iruditzen zaizu auzia konpontzeko bideren bat jarri dela? Hori da Txibitek erabakitakoa, eta Txibiteren proposamena, kasu honetan, berak emandako pausua, guk erantzunkizun politikoak eskatu genituen, hau da, zuk esan bezala, eta ongi esplikatu duzu, udan, uztailean, bilera baten Txibitek kontseilariak berak esan zuen eskakizun teknikoak zirela gainkostu horri gainkostu hura esplikatzeko arazo teknikoak edo eskaintza teknikoak zirela. Ez da horrela izan. Argi eta garbi agertzen du zentzu honetan interventoreak. Beraz, erantzunkizun politikoak eskatu genituen lehenengo pauso bat emateko, hau da konfidantza, sozioen arteko kideen, gobernu kideen arteko konfidantza eskuratzeko edo berreskuratzeko. Txibiteren proposamenan, edo Txibitek emandako erantzuna da, falla edo kezka zuzendari orokorraren eskuetan zegoela edo arek egin zuela, zentzurretan eman zuela azalpen kritikoa, ez? Hor, esan bezala, Txibiteren erantzuna ikusiko dugu horrela bada, eta denborak esango du horrela izan zena da, ez? Testu inguru politiko honetan, eta estatu mailara bueltatuta, ikusita alde batetik ustelkeriaren inguruan dauden susmo hauek guztiak, ikusita bestetik epaitegietan Sánchezen inguruaren kontra zenbat prozedimendu dauden irekita, gobernuaren egonkortasuna eta legealdiaren bilakaerari buruz, ze aurre ikuspen egiten duzu? Nik uste erresa dela esatea legealdi honen amaiera ez dela momentu honetan, baina nik esango nuke hasi zenetik, ez dela egutegiak esaten duenaren inguruan kokatzen, ez? Baina pentsa ezagun ez bakarrik egoera judiziala edo ez egonkortasun politikoa edo beida, 3 urte daramatzagu, 3 urte egingo dira, 2 urte terdi, uztailean 3 urte egingo du legealdiak, eta orain arte ez da aurrekontu lege bat ere onartu. Nik ez dut ikusten, eta hori oso garrantzitsua da. 2026an, uztailean, Next Generation fondoen nondik norakoak azaldu beharko ditugu, eta gehien bat Sánchezen gobernuak azaldu beharko du Europaren aurrean.
aurrekontu lege gabe edo aurrekontu lege bat onartu gabe aurkezpen hori ez da en fin, serioa izanen, eta zentzu horretan esan nahi dut legealdia ez da ongi bideratuko gauzak horrela jarraitzen baldin badute, eta berriro diot ez da bakarrik tribunalen kontuak, epaitegien kontua, ez da bakarrik sozioekin edo kideekin dauzkan Pedro Sánchezek dauzkan tirabirak, baizik eta benetan akzio legala edo legislatiboa ezinezkoa dela momentu honetan. Azkenotan zer esan handia eman duena izan da Álvaro García Ortiz, estatuko fiskal nagusiaren kargu gabetzea ekarri duen sententzia, erabakiaren berri, orain dela pare bat aste jakin genuen, aste hontan jakin dugu sententzia. Estatuko goi kargu bat, fiskal nagusi bat, era hontan zigortu izanak, ze ondorio ditula esango zenuke, eta auzitegi gorenaren sententzia honen inguruan sortu den iritzi hain muturrekoak izateak egoerari eta zuzenbide estatuari berari nola eragiten diola esango zenuke? Nik uste eragina egiten diola, eta ez bat ere ona, esan gauza da sententzia bat errespetatzea, eta beste gauza bat da sententzi bat ez aztertzea edo ez komentatzea, eta ez kontutan ez hartzea, zenolako eragina daukan gizartearengan eta eskubide estatuarengan, ez? Eta argi eta garbi sententzia honek epailearen konfidantzaren kontra egin du. Momentu honetan epaitegi goreneko kalitatea edo zalantzan jarri duen sententzia baten aurrean gaude. Sánchezen legealdiak noiz arte iraungo duen ezpadakigu ere, askok ziurtza jotzen dute, gauzak daudenetan ziklo aldaketa bat etor daitekela, PP Vox gobernu baten aukera horregon litekela. Ikusten duzuzuk hori, eta ikusten duzu PP Voxekin batera gobernuan? Inkestek gero eta argiago esaten dute PP eta Voxen arteko akordioa erresagoa izanen dela denbora pasatzen duen arira, ez? 23an Alderdi Popularra izan zen lehenengo indarra estatu mailan, baino Voxekin etzeukan aukerarik, Voxekin bakarrik etzeukan aukerarik gobernatzeko, eta horri izan zen Pedro Sánchezen aukera, baino egia da, geroari begira eta 2027 begira, baino agian lehenago, gero eta argiago marrazten dutela inkestek, Vox eta Alderdi Popularraren arteko akordioa aski izanen dela Nafarroako, Espainiako gobernu bat ikusteko. Nafarroan berriz nik uste, naiz eta momentu honetan gobernua edo gobernuari gehiengoa ematen diogun indarren momentua ez dela hoberena, baino indar progresisten arteko indarra aski izanen dela halako proiektu batekin jarraitzeko, baino estatu mailan esan bezala, eta nik uste PP eta Voxen arteko gobernu posible da, ez dela bakarrik ziklo aldaketa Espainiako bipartidismoan, baizik eta eskenatoki berri bat, eskenatoki politiko berri bat ikusiko dugu. Sánchezen gobernuaren biziraupenari neurri batean lotuta dago Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez estatutu berri baten inguruko negoziazioa. Alderdi politikoak hizketan ari dira, Nafarroareko autogobernuari dagokionez ez dago horrelako mugimendurik, baina pasaden astean Nafarroaren egunean bertan EH Bilduk maigainean jarri zuen Nafarrek estatuarekin eta gainerako Euskal lurraldeekin izango duten harremanari buruz erabakitzeko eskubidea. Amejoramentua inoiz ez delako bozkatu eta diote badelako garaia. Iruditzen zaizu eztabaida hori irekitzeko unea badela? Jarrera politikoak mai gainean jartzeko momentua beti da garaia gure asmo politikoaz eztabaidatzeko eta hitz egiteko. Hori esan da, momentu honetan Nafarroan nik ez dut ikusten mugimendu berezirik gure nortasun politikoaren inguruan erabakitzeko
gerta dagoenik. Nik ez dut ikusten zentzu horretan aldaketa, ez sakonik, ez aldaketa berezirik, naiz eta gauzak aldatzen direla eskerronez. Baino egia da Nafarroan gauzak beti mugitu izan direla poliki-poliki, eta poliki-poliki 2015ean hasi ginen aldaketa bat, eta nik beti aldarrikatu nuen aldaketa sakona izango zela, naiz eta poliki-poliki joan, eta horrela suertatzen ari da. Zentzu horretan geroa bain oso pozik gaude, naiz eta zailtasunak hain sakonak izan diren urte hauetan, baino oso pozik gaude, zen aldaketa hori jarraitzen duelako 10 urte geroako. Duela 10 urte, zu lehendakari izendatu, aukeratu zintuztenean, aldaketa geroa baik gidatu zuen. Orain gobernukide zarete, baina orduko aldean ikusgarritasun txikiagoarekin. Protagonismoa berreskuratzeko, pultsua hartzeko indarrez dago geroa bai. Noski baietz, baino beste gauza bat esango nuke, egia da protagonismo hori mediatikoki edota egia ere, hauteskunde egunean naiz eta, pixkat edo zerbait txikitu den, egia da protagonismo politikoa jarraitzen duela izaten geroa bairen esku. Oso argi daukat, oso gainera, momentu honetan ezinezkoa litekela alderdi sozialistaren aldetik gainontzeko alderdiekin aldaketarako gobernu bat osatu. Momentu honetan ezinezkoa. Bauxue Barkos, geroa bairen senataria, eskartzen ditugu gaur. Euskadi Irratira etorri izana hurrengo batera arte. Plazerra benetan.